Eguerdion, urteberrion, Jainkoaren pake sakona opa dizuet bihotza betean guztioi. Salbamen historiaren barru-barruan, sakonenean, emakumea aurkitzen da. Giza izakeraren oinarrian emakumea dago, ama edo emazte. Jainkoaren historia barruan ere leku berezia du emakumeak. Salbatzailearen etorrerarako emakumeak irekiko du itxita zegoen atea. Historia santuan, emakume baten jokaera izan zen erabakiorra. Emakume baten fedea, konfiantza, adorea eta ausardia. Jokaera hortan erakusten du bere buru jabetzarako duen eskubidea eta ahala, bizitza bere eskuetan hartu eta baldintza berdinetan gizonarekin hartu emanean sartzeko duen duintasuna, nortasuna eta ahala. Maria Birjinaren amatasunaz eman zenizkion gizakiari salbamenaren ondasunak esango dugu otoitzean. Haueketanak gogoan ditugula, zuti jarri eta kanta dezagun gure zoria eta esker ona. Zatozte Kristaua, bihotza posturik, zatozte guztio belenera. Jaio den gure Jesus ikustera, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun auspesturik. Ardiak utzita, datoz artzain onak, zerutik deituak estalpera. Goazen gu ere berekin batera, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun auspesturik. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia, jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren elkartasuna izan bitez zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, urte berriaren lehen egunean pozik gorez dezagun jainkoaren ospea, gizon emakumeoi bakea eman digun jainkoaren aintza. Eserita abestuko dugu. Aintza zeruan, aintza zeruan, aintza zeruan jaunari, eta patea lurrean gizonari, eta patea lurrean gizonari. Jainko handia, jainko
aintza zeruan, aintza zeruan, aintza zeruan jaunari. Eta bakea lurrean gizonari. Eta bakea lurrean gizonari. Zutik otoitzerako? Egin dezagun otoitz. Maria doatsua Birjina izanik, ama eginez, gizadiari salbamena eman diozun jainkoa. Egizu, laguntzaile ere izan dezagula zure aurrean. Beraren bidez lortu bai genuen biziaren sortzailea, zure seme Jesu Kristo gure jauna. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoak bere zerbitzari aukeratu duenaren eginkizuna, jainkoaren izena eta izana batzarrerdian jartzea da. Hala esango digu zenbakiak liburutik. Dios es la fuente de toda bendición y esta es signo del favor de Dios, de su protección, gracia y paz. Escuchemos del libro de los Números. Zenbakiak liburutik, honela mintzatu zitzaion jauna Moisesi. Esaiozu Aaroni eta haren semeei, honela bedeinkatuko dituzue Israeldarrak. Bedeinka zaitzala jaunak eta zaindu. Ager diesaizula jaunak aurpegi argia eta erruki dadila zutaz. Erakutz diezazula jaunak aurpegi gozoa eta eman bakea. Honela dei egingo diote nire izenari Israeldarren alde, eta nik bedeinkatuko egin ditut. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Denok berriz. Agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Erruki butazo jainko bedeinka gaizazu, erakusi guri aurpegi argia. Ezagutu dezan mundua zure nagusitza, jende herriek zure garaipena. Agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Kanta bezaten nazioek pozaren pozez, herria justiziaz gobernatzen bai dituzu. Nazioak munduan zugidatzen, bedeinka itzala jainkoak gure jainkoak. Agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Gu baino
haratago dagoen jainkoa onartzeak ez du gizakia gutxiagotzen, esango digu Paulok. Dios hace de nosotros hijos. Así impide que los otros hombres tengan la pretensión de ser nuestros amos, dirá San Pablo a los Gálatas. San Paulo apostoluak Galasiarrei egindako gutunetik. Senideok, garaia bete zenean bere semea bidali zuen jainkoak emakumeagandik jaioa legepeko egina legepean zirenak askatzera, guk seme alabatzakoa har genezan. Eta seme alaba sareten seinaletzat, bere semearen espiritua bidali du jainkoak gure bihotzetara aba aita deika ari dena. Beraz, aurrerantzean ez zara esklabo, seme edo alaba baizik, eta seme edo alaba bazara, baita oinordeko ere jainkoari esker. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Maria, Jose eta haurra aurkitu zituzten, eta Jesus jarri zioten izena, hau da, askatzailea esan nahi du Jesus izenak. Askatzailea deitzen zion Israel herriak bere gidari Moisesi, faraonen menpetik askatu zuenean. Ikusita entzun zutenak poztu eta alaitu egin zituen hartzaiak. Gizakia era guztietako loturetatik askatzen saiatzeko ardura eta erantzukizuna da kristautasuna. Askapen eta salbamen gertatuko altzaigu irakurtzera goazen evangelioa. Intxelzuz lurrintzen dugu lehendabizi eta geu zutik hartzen gera aleluia abesteko. Denok aleluia. Aleluya, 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 Askotan eta era askotara hitz egin zion jainkoak profeten bidez aspaldiko gure arbasoei. Eta azkenak diren egun hauetan, semearen bidez hitz egin digu. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintzazu hiri jauna. Aldi hartan, hartzaileak lasterka joan ziren, eta han aurkitu zuten Maria eta Jose, eta haurra askan etzana.
Ikusi zutenean jakinerazi zuten aurra hartaz esan zitzaiena. Entzun zuten guztiak harriturik gelditu ziren, hartzaileek esaten zutenarekin. Mariak berriz gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek bere bihotzean hausnartuz. Eta hartzaileak jangoikoari aintzaka eta goraka itzuli ziren entzun eta ikusi zutenarengatik. Aurra erdaintzeko 8 urrena bete zenean, Jesus ezarri zioten izen. Sabelean sortu baino lehenago aingeruak esan zuen izen bera. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna, Alleluia, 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 Kristau fededun maiteok. Urtearen hasieran Jainkoaren ama Maria ospatu nahi genuke. Urtea joan etorria berez gertatzen den fenomeno bat da. Kontua ordea beste zerbait da. Nola eman berritasuna eta poza inolako aldaketarik ez dakarren gertaera bati. Fedeak ematen dio sentidu berria bizitzari, denborari eta urteari. Askok mahatzalaiak zalapartan batean irentsiz, musika eta dantza giroan ospatuko zituzten urte berriaren lehen orduak. Gauza bat argitu beharko genuke hasteko. Urte berri baten hasera, hausnarketarako eta gogoetarako deia dela. Urte zaharrak izango zituen bere pozak eta bere penak, bere ametsak eta frustrazioak, berri on eta txarrak, eta urte berriari lehengo ohitura zaharrekin ekin. Urte berriaren hasera ohitura zahar bihurtu. Urte berri honek Jainkoari leku egin behar lioke. Edo gure bizitzako arazoak eta frustrazioak gainditzeko gerana, gure historia, gure izakera eta gure bizikeran ikasi duguna ahaztu egin behar ote dira. Salbamen historian sartzeko Maria dugu ama, bide erakusle eta laguntzaile. Bere festaren arrazoirik sakonena, Jainkoarekiko amatasuna, gogoratu eta eskertu nahi dugu. Bere baietzari esker agertu da salbatzailea. Eta aurrez agindu ziguna, bete egin du Jainkoak. Jesusen historiaren une importanteenetan, Jesusen haurtzaroan eta Jesusen Paskoaldian, fededunaren begirada Mariarengana itzultzen da. Oinarrizkoa, sakon ulertu nahi bada, bizitzaren hasierarekin eta amaierarekin lotu behar da. Orduan, zer da oinarrizkoena
Eguberri ospaketan. Gure Jainkoaren seme izan gintezen Jainkoa gizon egin zela esan zaigu. Eta horregatik elkarren senide gerala, eta Maria dugula guztion ama. Nazareteko emakume apal baten baietza izan duela Jainkoak bere ametsean laguntzaile. Ama Mariaren bidez agertu zuela Jainkoak bere salbamen solidarioa, hau da, Jesusek izango zuen salbamen berbera gizon emakumeei emateko Jainkoak duen asmoa. Horixe agirtu zigun Ama Mariak. Mariaren jokaera etzen sabel huts baten eskaintza bakarra izan. Bizikera, gogatsu eta langilearen eskaintza izan zen Mariaren eskaintza. Arriskua handiko eskaintza, baino konfiantzaz betea. Jainkoaren ametsari, gertabekit, sakon eta oso batekin erantzun zion Mariak, Jainkoak zerbait eskatu zionean. Jainkoaren hitza bihotzean gorde zuen Mariak, eta sakon aztertu. Izan ere sinismenak badu bere heldutasunerako bide berezia. Aurrena, gertaeretan entzun egin behar da Jainkoaren ahotsa. Eta bere esana sakon aztertu gero. Jainkoanaganako konfiantzak gertabekit esateko ausardia eman zion Mariari. Ta hartaz hartzaileek esaten zutena barruan aztertzen saiatu zen gero. Mariak ere bere fede bidea egin behar izan zuen, zalantza eta gorabera artean, argi ilunen eta zailtasunen artean. Izan ere, nun eta nola eskaintzen eta agertzen zaigu Jainkoa. Evangeliako esan digunez, askabatean etzana, oialetan bildua, ez bilatu Jainkoa haundikerietan eta mirari ikusgarrietan. Eguneroko bizikera arrunt eta xumeetan dabil Jainkoa. Emakume baten apaltasun txikian gizon egina dabil Jainkoa. Bere izaera legepean jarri du, esan digu evangelioak, eta Jesus deitu dute, hau da, salbatzen duena, hori da Jesus. Ta Jainkoari aita esan dezaiokegula erakutsi zigun. Gaurtik aurrera Jainkoa gizonen artekoa da. Bizitzako gorabera eta ahaleginetan aurkitu daiteke Jainkoa. Panderetaren jaia baino zerbait sakonagoa da Eguberri jaia. Ta nire galdera, gaurko kristauoi, garai batean baino emozio eta eragin motelagoa ezote digu sortzen Mariaren izakerak. Behar bada aspaldian Mariagatik esan zirenak errezelo eta susmo artean jarri gaituzte konturatu gabe. Penagarria litzateke Mariak gure fede bizikeran dituen erroak moztea edo estaltzea, eta gure espiritualitatean izan duen indarra, eragina eta esannahia moteltzea. Penagarria izango litzateke. Pakea eta zoriona opa diogu elkarri urte berrian. Hala zen
arzaien kantua ere Jesusen ondoan. Pakea lurrean, jainkoak maite dituen gizonei. Baina pakea jainkoaren doaia da. Jainkoak doan ematen duen doaia da. Eta gero, gizonen eginkizuna. Jainkoarekiko harremana itxaropensu eta gozoaren doaia da pakea. Eta aldi berean eginkizuna. Gizonaren beharrik eta eginkizunik sakonena pake giroa sortzea da. Gizaki bakoitzaren duintasuna errespetagarria bihotzez onartzea da. Ama Mariak erakutsiko digu jainkoa bihotzez onartzeak ze jarrera sortu zion bihotzean. Horregatik fededun, isilean, galdetu Mariari zer gertatu zitzaion berari bihotzean, jainkoari bai gertabekit esan zionean. Ulertu ezin ditugun misterio sakon asko ekarriko dizkigu Eguberri jaiak. Eta ulertu ezin duguna sinestu egin beharko dugu Ama Mariak berak bezala. Sinestu. Sinesmen hori agertu nahi dugu orain denok zutik jarri eta kantatuz. Sinesten alduzue jainkoa eta algustiduna, zerulurren egilea. Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzuearen seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Maria Virginagandik jaioa, oinatzetan hila eta obidatua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuin aldean jarriri dagoena. Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzu Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut, sinesten dut. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, 2022 urte berriaren hasieran eska diezaiogun jaunari munduko herri eta gizon emakume guztientzat errukia. Eska dezagun jangoikoaren bedeinkazioa, jainkoaren bakea. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Gizon emakume guztien alde. Gaur hasten dugun urte honetan, jainkoaren erruki gozoa dastatu eta pozik bizi daitezen. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Jesu Kristoren Eliza osoaren alde, Frantzisko Aita Santuaren eta Gotzainen alde, Kristau guztien alde, jainkoaren errukiaren testigu izan gaitezen geure poz eta konfiantzaz. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gure herriaren alde,
urte berri honetan bakerako urrats adierazgarriak eman ditzan denok senidetasunean hazteko. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Urte berriari hasiera sufrituz, gaixorik, bakardadean eman diotenen alde. Beren saminetan ez dezaten barruko indarra eta itxaropena gal. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Urte honetan, gertakizun bereziren bat biziko dutenen alde, jaioko diren aurren alde, ezkonduko diren bikoteen alde, apaiz edo erligioso egingo direnen alde, jainkoak bere bedeinkazioz babestu ditzan. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Gure jainko eta aita, entzu gure otoitza eta bete gure bakeametsa. Eman gizon emakume guztiei biziera pozgarria. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Agur Maria Belengo, Jesus aurrarekin. Agur graziaz betea, jauna da zurekin. Jauna eta Jesus da zure sabeleko fruitu. Andre guztien artean, edrenkatu bazu. Agur Maria Belengo, Jesus aurrarekin. Agur graziaz betea, jauna da zurekin. Ama semeak aldaude, baina alaixume. Ama Andre Maria da, jangoiko aume. Agur Maria Belengo, Jesus aurrarekin. Agur graziaz betea, jauna da zurekin. Santa Maria Virginia, jainkoaren ama, otoitz egin gure alde, zaude gure gana. Agur Maria Belengo, Jesus aurrarekin. Agur graziaz betea, jauna da zurekin. Zure beharrean gaude, ama beti ere. Eriotzako orduan, batik batala ere. Agur Maria Belengo, Jesus aurrarekin. Agur graziaz betea, jauna da zurekin.
Senideok, egin dezagun otoiz guztio batean eleiza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Oi jainko, zuk ematen diezu hasiera asmo on guztiei, eta zu dituzu burutzen. Jainkoaren ama santuaren festaburu honetan eskatzen dizugu, salbamenaren hasiera pozik ospatzen dugunok, iritsi dezagula egun batean salbamen horren betea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunakan dauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai, ez zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti edeko horri. Eta zure bedenkatzea eta gorestea, Maria beti Birjina doatsuaren le festaburuan bere amatasuna. Ospatzen dugun ogun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez, zure seme bakarra. Eta birjintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia Jesu Kristo gure jauna. Horren bitartez aingeruek zure handitasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafin doatsuek zuri auspez agur egiten. Postasun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna haien gorespenekin batekin ditzagula guk ere geure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurra beterik dauzka zure diztira, osana zeruko jenetan. Berekatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Hileta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte,
Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Gaur hemen bildurik, Maria Birjina munduari salbatzailea ekarri zioneko, egun santua ospatzen ari den eliza. Eramatzu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure hartzainarekin, eta lez gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigoaren gu guztiok, betiko bizia iriz dezagun Jangoikoaren ama Maria Birjina doatsuarekin. Haren sena Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin baten gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintzak guzia, gizaldi eta gizaldi gozietan. Salbatzaileak agindut erakutsiari jarraituz, beldur gabe kantak dezagun. Gure aita zeruela zarena, santu izango zure izena, etorre dizure errenua, egin zure naia, zeruan beta balurean emaguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrei, barkatzen diegu eskero, ez gaitzazu zietan erote, baina atera gaitzazu gaitzei. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estubaldietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indorra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, jainko indartsua eta errege bakigilea. Zu jaio zinenean, aingeruek bakearen berri ona zabaldu zuten munduan. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala eman jozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruk
zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. emaiguzu bakea. Hona hemen Jangoikoaren bildotsa, ona munduko bekatuak entzen duena. Zoriontsua jaunaren mahaira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina nesazitz bat eta sendatuko naiz. Jauna gure jainkoa, Bete inkatua zu, zeru lurren egile, bete inkatua zu, guztien salbatzaile, bete inkatua zu, gure jabe zarata, bete inkatua zu, gure jabe zarata, bete inkatua zu. Jesus jainko semea, Bete inkatua zu, gure gatik hil zara, bete inkatua zu, aitak piztu zaituta, bete inkatua zu, gure artean zaude, bete inkatua zu, gure artea zaude, bete inkatua zu. Espiritu Santua, Bete inkatua zu, bizian bizigarri, bete inkatua zu, oze maile bikaina, bete inkatua zu, malkoetan pozgarri, bete inkatua zu, malkoetan pozgarri, bete inkatua zu. jauna gure jainkoa, Bete inkatua zu, zeru lurren egile, bete inkatua zu, guztien salbatzaile, bete inkatua zu, gure jabe zarata, bete inkatua zu, gure jabe zarata, bete inkatua zu. Egin dezagun otoitz. Jauna, pozik hartu ditugu sakramentu zerutarrak.
Egizu Maria beti Birjina doatsua, zure semearen sortzaile eta Elizaren amatzat, aitortzen eta goresten dugunok, laguntza izan ditzagula betiko bizia lortzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mariak bezala, Jesus askatzailearen oroipena bere bihotzean, bizitzan, gordetzen eta indartzen du Eukaristian biltzen den kristau elkarteak. Jesusek lotuta bizi direnen alde egin duen askapena gogoratzen eta biziarazten du Eukaristiak. Horixe gogoratu dugu guk ere gaurko Eukaristian. Orain guztien askapena eta gure eginkizuna eta helburua ez aspertu saiak eta eder hortan. Askatuak eta salbatuak sentituko altzerate zuen eguneroko bizikeran. Hala opa dizuegu Arantzazuko anaidiak. Agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin bedeika zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.